Ninas Joseba Agirrezabala, Ninas Agapito Agirrezabala Arzan semea. Nire aita jaio zen Orozkon Adaron. Ezin ziren amarran nebarreba, eta gerrara bera bakarritan zen. Ninas Bego Manzarbeitia eta nire familian hainbete bai nire aitaren partetik, bai nire amaren partetik gehienak egon direz espetetzean, batallón de trabajadores edo hori. Nire aite zan Benino Manzarbeitia eta nire aite garai hartan zegoen zirku batean lan egiten eta gerrak hartu ikusiotzen zirkoan lan egiten. Nire Iñaki Aramendi eta gure aita zen Jose Mari Aramendi Agirrezabala. Lehenengo gure oto argitu osatxu bet. Ezian, Frankok epiten zuen gauzia ondo txukun, eta esaten zuen zirela soldaduk, trabajadores, ziren preso, esklabo. Auron inguruan, euten zian soldadu jagoten. Eta baten bat eskapetan mazan, tiro iten dutzen. Zuriñi Maltzarraga naiz, Francisco Maltzarragaren alaba. Gure aita Orozkon jaio zen, Arangunen auzoan. Gerra aurretik magisteritza egin zuen. 1976ko oposaketetan parte hartu zuen, gainditu zituen, nahiz eta gero hori ezen onartu. Mari Agirrezabala naiz, eta gerra nire osaba bi jazien gerrara bat hil zuten da bestea Marcos Gonzal frantziera. Han geratu da bere bizi guztia, hilden arte, baina frantziera joan duen nire ama Trifona eron zaudien espetxera. Egon zen garaian hon irekin. Joan zen ANU-eko batali baten, da joan zen oin Villarreal dela basatzen zen honen, oin da legutiano, ban ofensibo bat zen espainolak eta izin zuena, da kuioen bere patrulla bat, eta zazpiro eta sortzizin ziren, da sobre la marcha kapitanak edagin duen fusilateko danak. Danak hil ziren bat izin ezik. Bat librado zen, bat tiro de gracia según eukigo edo ez dut usten zerik eriut egon zanik. Da, aregaitik dakigu, zer pasazan. Gero egon zan 4 urte dorlan batallón de trabajadoresen, 3 urte terdi, 4 urte Mallorcan, berak ezauen asko kontatzen gerrari buruz, zetot episodio gogor bat zela. Mallorcan heldu ziren 300 bat edolan pabelloi batera. Orozkoko jentea bere bat zegoen, Astobiza, Aldai, Jose Mario Zaretaren aite eta horrek ez. ¿Y quién sabe hacer algo aquí? Pues Manzarbeitia ha trabajado en un circo, toca la guitarra, hace cosas de ocultismo, así zen prepara eta funzioa horrek antza denez ateratzen funzioa oso ondo. Nire aita urriaren 1997an Bilbo jau izanen Frankoren eskotan, harrapatu zuten eta eran zuten San Pedro de Carreña, Burgosa. Handik eran zuten Abilara. Gero Abilatik Segoviatik Madrera. Madretik berriro Abilara eta Toledo. Eta gero berriro Madrera. Madren askatu zuten, libre geratu zen, baina egon zen etzian 5-6 hilabete berriro kusutzen eta landotzen Mirandako kanpo konzentrazioa.
gozea murru, gozea gorri paston, abila eta zegoen muskerra jaten zuen, eta patat tal azalak. Gerra garaian, egoten zen beti transmisioetan, informazioa eta Morseren bidez eta alako gauzak egiten, beti lehen lerroan, baina bera ohore bezala zuen, inoiz ez zuela hartu arma bat, inoiz ez zuela tiro bat bota gerran. Berarentzat hori ohore handia izan zen. Berehala presoa josi zen. Tenía facilidad para sacar dinero porque sacaba y ha quitado mucho hambre en batallón de trabajadores. Aunque incumplieran las normas y lo metieran al calabozo, estaban genteak, pues él siempre salía porque a la noche había que tocar la guitarra a los oficiales. Han, Mirandako kanpo konzentrazioan, aitak ikusi zuen mutiko bat, harrapatu zuten, esposau eta Mirandako kanpo konzentrazioko atetan eskegi turnugunen agertu zen gogortuta egin da. Mirandatik, formatu zen batallon número 38, eran zuten Navarra, Ronkal aldera, Igal, Bidago. Eta Bidagotzetik Oiartzunen. Eta Oiartzunen, 1952an, ja, geratu zen libre. Bai geratu zen libre, preso, bai gero, 1952 arte, etorri behar zen, Uruguititik Orozkora, Kortelera, egun guztiak firmate. Gerra bukatu ondoren, bere arazoa zen ezin zuela inon lanik aurkitu. Azkenean, delegaritzako neska batek, emakume batek, hango langile batek esan zion, zu, ez egin ahaleginik zemen. Euskal Herrian ez duzu lortuko maizuaren lana, ze daukazu denuntzia bat. Herriko batek ipinitako denuntzia bat, porrojo separatista. Orduan, nahi baduzu maizu bezala lan egin, kanpora atera behar zara. Orduan, egon zen Burgosen, tekitile batzuk edo irte bat edo, Asturiasen ere. Gero ja, Hilzorian zegoenean 1979an, atera zen halako lege bat, horrek antzinako posaketa horiek onartuko zirela, baina ja berandu bera zuen ezagutu. Nik bera gaitek izin dut, zer bezan ze bakarrik okin duzen labile bete. Nik ama lotu zen, zenberi 23 urteko izu zen, da lotu zen, seme bitzi ikerbiekaz, da badakit Frantzire edo joan ginela, baina laster etorri ginen barriro Bilbora. Beharriteuen berak zorrontzan amoregetan, da seme batean nire nahi egaz, Carmelo. Da ni bizizindaz denpora guztien izeko lina Bilbon. Arnai biok 18 urtera arte bizizin gara separate.